Leioan kokatuta dagoen guraso kooperatiba da Betiko ikastola. Bere egitekoaren ardatz nagusia, euskara eta euskal kultura dituena. Euskara bizi nahi dugu eta lortuko dugu. Hori izan zen, orain dela 50 urte baino gehiago, gure ikastolaren sorreraren arrazoirik nagusiena. Eta gaur egun ere, horretan gaude lanean. Ni euskaraz bizi naiz. I can speak English. Je me débrouille très bien français. Hezkuntza prozesu eraldatzaile handi batean lanean ari da Betiko ikastola, eta guraso eta langileen konpromisoa erabatekoa da. Azaroan eraikin berrien inaugurazioa egin dugu. Debatzeko edifizio berria, bulego berria eta geletan ere berrikuntzak egin dira. Haurrezkuntzan, konfidantzaren pedagogia lantzen da. Haurraren garapena errespetatzen da, umea nolakoa den, zer behar dituen, haurrak txikitatik berarekin dakartzan berezko gaitasunak, eta ekiteko ahalmena askatasunez garatu eta berazten laguntzen dion pedagogia da Betiko ikastolakoa. Nik ikasi nahi dut eta zoriontsua izan. Jolasten ikasi! Eta ikasten jolastu! Eleatzen egiten ikasten dugu. Esaidazu eta astuko dut. Erakutsi dazu eta gogoan hartuko dut. Parte hartzen laguna zazu eta ikasiko dut. DBH-en eki lantzen da, konpetentzietan oinarritutako euskal kurrikulumaren garapena. Guk erronkei irtenbidea aurkitzen ikasi behar dugu, benetako problema baten aurrean jarrita. Hori bideratzeko baliabideak bilatzen, aukeratzen eta erabiltzen laguntzen digute, bakarka eta talde lanean. Eta guztiak giratzekin batean, gure arteko harremanak sendotuz. Gurea, Kiba ikastola da. Jantoki propioa dute Betikon, bertan prestatzen da janaria egunero, eta aurten erronka handiari ekin diote, jantokia ere eremu hezitzailea izatea nahi dutelako. Jantokia jaten dugun janaria inguruko denda txiki erosten zaie. Eta baserritan nahi. Beste jantoki eredu bat posible dela erakutsi nahi dute Betikon, jasangarria eta elikadura subirautzarako bidean urratsak emango dituena. Jantokitik ere, eraiki daiteke herria. Zatoz gure jantzea, eredu Betikora!